Unai Mendizabal eta Julio Soto. Esan berri den bezala, Maialen lan bikaina egiten nahi da zestuan, eta hori zuek ikusteko hemen dazkau bertso eskolako ikasle batzuk, eta puntu batzuk presto dituzte bertsola joentzako. Ilo ditezela, favorez. Bertsolai bakoitzantzat 3 puntu preparaituzte eta zurekin hasiko ja, Julio. Julio, noiz hasi zinen bertsoa kantatzen? Aspaldi izan zen ta enaiz gogoratzen. 15 urterekin izan zen hain zuzen, atzeko behatzeetan silabak kontatzen, bizitzan egin dudan gauzonena izan zen. Noiz lortu zenuen zuk lehengo txapela. Uste dut 2010 zela, Lesakako frontoian giro bat itzela, guztia atera zen desio bezala, baino aitortzen dizut hain erresa etzela. Gure herri polita gustatzen altzaizu? Balbada erantzuten hasiko natzaizu, ona askotan ni naiz etorria taizu, hemen bersotan jardun bainaiz pausuz pausu, olako herri gutxi ikusiko duzu. Urduritzen alzara oraindik bertxotan. Lasai, lasai nago ni bakarrikan lotan, naiz beti etortzen naizen ondoen asmotan, naiz hasi berriak ezkera den ontan, esku hause dardarka jartzen zait askotan. Zu joaten altzara bertso eskolara. Astean behin badaukat hortako parada, bertan izaten dugu bertsota algara, naiz 23 urte badauzkadan jada, urte batzuetara elkartuko gara. Gustatu alzitzaizun txapela jaztea? Polita da hitzekin hola jolastea, ta nola ez noiz behin zer irabaztea, eta ez da komeni lan ontan astea, denoi komeni zaigu zerbait ikastea.